Leioa Lagunkoia, Osasunaren Mundu Erakundeak sustatutako adinekoekin lagunkoiak diren hirien mundu sarearen proiektuaren esparruan sartzen da. Gure errealitatera egokituta Eusko Jaurlaritzak sustatzen duen Euskadi Lagunkoia sarearen bidez. Une honetan, Leioan, biztanleriaren 28,8 hirurogei urte edo gehiago ditu. Horregaitik, Leioak etengabe hobetzeko zeharkako eta herritarren ekarpenetara irekitako partaidetza prozesu baten bidez ekimen hau bultzatzen du. El objetivo es construir un municipio amigable y adaptado a las necesidades de toda su ciudadanía y de las personas mayores en especial. Este proyecto consta de 4 fases: diagnóstico y plan de amigabilidad, implementación de acciones, evaluación y mejora continua. Lagunkoitasun planaren diseinuaren lehen fasean gaude. Talde eragile parte-hartzaile bat sortuko da, 8 gai desberdin aztertuko dituena. Aire zabaleko espazioak eta eraikinak, garraioa, etxebizitza, parte-hartzea eta gizarte sarea, herritarren parte-hartzea eta enplegua, errespetua eta inklusioa, komunikazioa eta informazioa, gizarte zerbitzuak eta osasuna. Con todas las conclusiones recogidas, se realizará un plan de amigabilidad, donde se propondrán nuevas acciones para conseguir entre todas las personas un Leioa más amigable con las personas mayores.